Konta iguzu, bueno, ni hona han bertan, historiaz abokados iten unian, juritzan area, eta ikusi genuen, bueno, dakazuela, zuaitzetako etxiak, eta karrito batzuk ere bai, hola, bereziak, ez da? Bai, oso bereziak. Oso bereziak eta oso politak. Ikusi biharria ikusteko ze polita dian. Jentie normalean etorten da arboletako esperientzia bizitzera, baina karrotako esperientzia oso polite da. Bertan harrera inguruen daukoguz. Hoi da. Eta Ose koloretsu gainea, oso koloretsuek dire, bai. Notatzea hon naizela, Bai. Kontrolatzen dut pixkat. Oso polite da. Eta gero arboletakoa ja magikoa da, ze hor ja bai esperientzia osotasunean bizitzen dozu. Budi gabe. Eta, adibidez, bertan, esperientzia hori bizitzeko. Adibidez, karrituan eta badaki zuaitz batzu daudela, ez daudela hain altu. Zer dia, pixka bertigoa dakanentzako taula karrito horiek eta? Bai, zen leike, bai. Erabili leike horretarako. Azkenean, badeko guze etxola batzuk oso altu dauzenak. Orduen... Zenbat alturatan daude? Altuena 17 metrotara. 17 metro. Bai. Eta zuaitz baten txintxilika. Eta hau dela hor estruktura erraldoi baten gainean, baizik eta zuaitzan gainean, zuaitzak eharrak diare bai, ez zuaitz puska daudean, Oso handi die. Oso handiak.